Egia, justizia eta erreparazioa dira biktimei zor zaizkien eskubideak. Gure bete beharra, erakunde ona, memoriaren transmisioa ondo egitea da, beti ere printzipio hoien baitan helburu izanik berrirore ez errepikatzea giza eskubideen urraketarik. 1936an hasitako gerrak urte luzeetan iraun zuen eta biktima eta errepresaliatu ugari utzi zuen gure artean. Pertsona horiek jasandako sufrimendua aintzat hartuta erabaki dugu gaurko gobernu kontseiluan 2017ko urrezko domina horientzat izango dela.